Aupa, Olaia. Kaixo, Ander. Beste astezken bat hemen, Leidei podcastean, eta beste aste batez surfaren inguruan berba egiten eta surf munduan gertatzen denari erreparatzen. Halaxe da, bai, gaurkoan bi gonbidatu berezi ditugu, eurak bere proiektu ezberdinak dituzte, baina gaurkoan ekarri ditugu surfaz aritzeko. Beraz, gozatu Leidei podcast hau, Iker Trebiño eta Ruben Vitoriarekin. Nik euskal surfaren osasuna oso ondo ikusten dut. Mediku asko esan ziaten ezin nuela bueltatu surf egiteraz. Bizipen horiek, olatua aurkitu, ez aurkitu edo ona esan edo ez. Azkenean bizipen horiek dira nire ustez garrantzitsuenak. Jalibara heltzea eta de repente 2 metro terdi iru, esan zen itxela, ni venga, uretara. 10 segunduko revoltoi bat, dek asko. Leide, barealdian, Olaia Elorriaga eta Ander López Lerenak sortzen duten kresaldozia. Bueno, kaixo, Ruben Vitoria, Iker Trebiño, mi esker gurekin bat egiteagatik Leidein, zer modu zaudete? Kaixo, arratsaldeon, eskerrik asko gonbidatzeagatik. Bai, eskerrik asko, hemen honek hartzeagatik. Bueno, normalean gure gonbidatu guzti eskatzen diegu euren burua aurkeztea. Asmoa, bada zuekin beste kontu batzuen inguruan berbaitea, baina eskatuko dizuet labur zuen burua aurkeztea, baina... Bata bestearena, ez? Bata bestearena, hori da. Hostia, que buena. Bai. Nor da Iker Trebiño, Ruben? Iker da pertsona oso jatorra, alaia, lomborra asko gustatzen zaio, eta da lagun bat berekin aldezula kontatu edozein momentutan, edozein planiteko. Festatera, surfain edo jateko. Ondo. Asmatu du Rubenek edo? Bai, eleklago. Bai, Ruben da txikitako lagun bat, berekin hasi naizena, eta tipo bat dedikatua 100% surfea, batzutan ikasin berduna, baina hori, behak esan duen berdina, azkenian edozein planetako da prest daun pertsona bat. Bueno, oso kuadrillakoak zarete, ez? Argi geratu da. Eta zarautzkoak. Ze berezitasuna deko zarautzek? Euskal kulturan, bueno, hemen ikono, ez? Edo Euskal surfarentzako garrantzitsua. Hori da. Leku importante da Zarautz, ez? Bai, azkenian zarautzen izen pila bat dago eta kultura asko dago. Jende askoak ezautzeu igual Aritzaran buru, Odiko Jazo diana, baina askoz linutik hasi da zarautzen surfa. Osea, dago patxipoio eta hoiedanak dialaia, nire gurasuen edadeko jendia, behaiek hasi zian, baina lehen hasi zian, baina behaiek guri asko eragutsi gute. Eta baita aritzei eta bedanai, orduan hor dago kultura eta tradizio oso luzia zarautzen surfana. Bai, hori da, kultura oso ondia dago, gero dago surfeko komunitatea handi bat, eta nik uste ondartzak gute zan bakoitzean surfak uste alde guztiatik eta orduan kontagia bete izu gogoiek surfa iteko eta surfadaka gauza hori, jute zen ondartza, gogoak azola surfeteko. Eta da nahi hola mundu guztia hola zizan, hango komunitatea oso indartsua da. Eta aipatzekoa da bai surf elkartea, ez? Surf elkarte horrek uste dut 500 baski baino gehiago aituela, ez? Bai, 500 baino gehiago seguru. Bai, eta gero garrantzitsua da justu dago. Surfeko elkartea, skateparka eta itxasua bertan. Orduan, da toki bat juntatzean jendia sortzu dutikan 30 urteta, orduan komunitatea horro handia da. Bai, txikitatik beti jute ginean surfelkartea, inorgin gatu gabe, eta asalte zinean, da antzu ginean dano, beti hor juntatzen ginean, egun pasa, surfa azkenean bizimodua zan, guretzakoan surfelkarteak, eta hori surfelkarteak eman digu, bizimodu hori. Egun guztia ondartzan, patinetean ibiltzen eta surfean. Kuadrilla berberakoak zarete, baina nolabait ere, kontu ezberdinetan ari zarete biak. Alde batetan, eta uste dut bai surf estiloan ere hori nabari egiten dela, ez? Ezberdintasun bat dagoela. Iker zu, ez dakit, basoaz beste estilo tradizional batengatik, eta zu Ruben ari zara surf progresibo baten alde egiten. Bai, azkenian hori, surfak adarrazko aska. Eta zarautzen dan kulturare bai, itzein duen arabera bai, azkenian horrek asko irekitzeiko aukera. Igual beste toki batian ez dakazu aukera ikusteko longboarda zer dan. Gute zaio zein ondartze da jendea ez da longboardean ibiltzen. Zarautzen txitatik ikusi dugu, orduan. Nik uste bai horre bai aukera manteran, hortan pixkat beste bideo aurkitzeko. Nita motxekin oso zentratuta nago, baina azken aldiak eman ditut pare baino longboardakin, gustatu zaite, eta gero marruko zen botauena, eta
gustatzen ari zait. Kontua... Bibote hautziko duzu eta patilla luzeak. Arazoa dakat, ez zait, oso bizar gutxi ait, eta bigotea lagatzeko, gaizki, lau biletxo gola, eta ja, baina. Bigote australiano. Bueno, igual bihotz bat aldetin, da... Ikerrek badeko, Bai. Hori, irratian entzuten ari direnentzako, aipatu behar dugu Ikerrek egin duela hor makinerearekin muleteko zera horretan, bihotz bat. Así que... Guapo. Eta arraro alda ikustea gazteak tabloian? Geroz da gutxillo. Geroz da gutxi, ez? Bai. Osea, Zu hasi zinanean... Oia, ni hasi nintzanean inguruan ni bakarrik nintzen. Karo, zu hasi zinan surfean eta gero aldatu zinan apurbet estiloz, edo zelan egin? Ni surfean 6 urtekin hasi nintzen. Eta manera eta betiat nik izan du tabloi bat etxian, bere laguna tabloineroak dira, orduan olatu txikia zeduenean tabloia jaiztezun ondartza. Nik tabloia hartzen nun da ondo pasatzen nun, da pixkanaka hori probatzen da nik azkenean da nahitet, tabloia, tabla, fish, lo que sea, baina batez ere tabloia. Orduan hasi nintzanean bakarra nintzen, geho Jon Garmendiakin juntatu nintzen, baino pixka sarragoa dela, eta guain nire lengusua, gaztegoa dian bereko herriako jendia ere bai tablean ibiltzen, nire naia, eta gero inguruko ondartzetan bai jendia badabil, tabloiakin. Jende gazte bastante dabil tabloiak nazken aldean. Eta zergatik uste zuen badela, ez dakit? Ez dakit, nik uste beste aukera badala azkenian, probatzeko eta guztu bete. Bai, olatu txikiak bakarrik dago zanean, edo itxasoa potente dagoenan be bai? Danetikan, bain daude El Salvadorren mundialian, kriston olatuak eman ditu, ez dakit, atzo Jonekin nintziten, da zatezin, igual 2 metro daude. Tabloiarekin, geizteko 2 metro. Eta dabaz danak single finakin, tabloi plano-planoakin, danak, ia danak, eta es lo que hay. Txapelketa horietan, eraman behar dozu tabloi neurri zehatza, edo... 9 zerotik gora. 9 zerotik gora da beti, ez? Bai. Txapelketetan. Gero ipatzekoa da ere, Mexikon ibilizarela tabloiarekin zelan izan da... Bueno, aurtengoa bigarrena izan da, ez? Neria 3. 3. Bai. Eta, zer moduz? Oso, no. Mexiko da herrialde bat, magikoa. Magiko. Zertara joan zara, ez dakienen entzako? Badao txapelketa invitazional bat, dala Mexilok, munduko jende ezberdinai gonbidatze joe, eta aurten 80 pertsona juntatu geha hor, Mexikoko jende lokala, amerikanuak, australianuak, japonesak, eta da txapelketa pixkate berezia da, txapelketa normal bat, bakoitzak 3 txanda ditu, 3 manga, eta manga bakoitzeko bilatu honenakin geho media bat atatzeute, eta horrekin rankina. Eta top 16ak pasatzea finala ordeneta. Eta zu, Rubens, zerekin zabiz edo ze daukazu esku artean? Oantxo bertan? Bai. Oraintxe bertan kable bat, baina orokorrean edo zure eguneroko bizitza horretan segiten duzu. Horrengo hastian, azterketak inazte naiz, eta baina liburutegian zartuta tope. Baina ez nina bain QSA zentratuta, zirkuito europeoa, eta kontu da bain dazkaula 4 hilabeteko geldialdi bat, abuztu erdikalde arte, orduan oain justu aste hauetan pretemporadakin hasi nahi, suabe, kainamaten, eta oain ikasketa, pretemporada, eta ja udara lasai hartzea. Zei ari zara ikasten? Psikologia, naiz ikasten, gero psikologia deportibara biratu da nahi ikasi. Osea, konpetitzen ikuste aspektu psikologikoa oso garrantzitsua dela, jende askok ez du lantzen, da lantze bazu zure potentzialak asko aldu, zure potentzial guztia aldezu batea. Orduan da, adar bat nik uste oso importantia. Jende asko komentatu digu, jendea, edo txapelketa munduan dabien jende asko erre egiten dela. Bueno, hori bai... Presio asko dagoelako, edo, bueno... Kontua merdezula, disiplina eta implikazio oso handi bada, eta askotan kirola ez da... zango du justua. Aldezu egon entrenatzen zure uneko eguna ematen eta emaitzak ez jatortzen. Eta horrek aldu azkenen igual erre. Edo urteakin zehar, zoaz, ikusten di jende zarra, azkenean ikusten duzu jende gaztia motibatuta nahi dutela orgoian egon, eta zu ja motivazio hori galtzen zoaz zure uneko eguna ematen egunero, eta zure nivela jetxitea. Orduan, gaztiak ja moteo da irabazite izue, eta zu guain gehiago desmotibatzea, orduan, baldezu erre. Eta zuk hori bizi izan dozu edo zergatik erabaki zenuen hau ikastea edo? Nik uste prozesua esan dela pixkanaka, batxergoan eraki merdezu zeikasi, eta hasiarenekin. Eta gara hortan hasi nintzen ja konpetitzen juniorretan europeoetan, eta
hasi nintzen ikusten, zala aspektu bat, oraindik gaur egun, ez zala asko lantzen, eta oso interesgarri utzi egiten, niretzako ikasteko, eta gero futuro baten jendeai laguntzen bai. Orduan, pixkanak ikusi nun oso interesgarri zala, eta erabaki nun. Eta oso guztua nago hartu nun erabakiak. Epe luzerako agian bai, ez? Osa, txapelketa garaia pasatzen denerako bigarren plan bat. Hori da, bai. Bostakit, nik hain naiz ikasten bai psikologia gustuko gulako. Futuro baten ez dakit zer gertakoan, ez dakit, baina naiz ikusten psikologo lanian klinika baten edo ez. Izatekotan, hori entrenatzaile o psikologo deportibo bezala. Eta zu, ze ari zara egiten? Edo zer ikasi zenuen eta ze ari zaren orain egiten? Nik lehen ikasi nun. Arrasaten? Ez, Mondragon unibertsitate dian, baina Irunen. Oin dela 3 urte bukatu nun, eta ja pukasen hasi nintzen lanian. Jarraian? Bai, ja bukatu nien hasi nintzen lanian, eta ja hor nago, pukasen nago, e-commerce saian. Bezeruakin tabla komendatzen, pixkatanetik egiten, baina batez ere hortan. Eta nola da pukasen lan egitea? Onak. Nola lortu zenuen lan? Nik adurra zautzen nun masinan, zaratzeko komunitatea. Eta hori, jarintzan karrera bukatzen, da zanion, miradur, karrera bukatzen dago, lana bilatu nahet, eta itzein nun berekin da justu, eizian bilatzen e-commerceko hori pixkat handitzia taldia, sartu nintzen pertsona bakarra zion, bea eta beste pertsona bat, eta guan ja, zaki sortzi behatzi da. Karo, surflari batentzako hori izango da, ez dakit, imaginatzen dut, izugarria, ez? Egunero hor tablea artian. Horia, gozokiden da batean ibiltzea. Bazotan ez da inona. Ez, zergatik? Iriste zeata danan, ez eraman da. Ba, imposible, ez? Kartea, ez du ematen danako. Bueno, gazteak, jarriko ditugu mai gainean, ondo iruditzen baldin bazaizue, gai batzuk. Eta joango gara purka-purka gai horiek komentatzea. Helburua bada podcast honekin, edo tal honekin surmunduan gertatzen diren kontuen inguruan berbaitea. Orduan, hasiko gara ondo iruditzen baldin bazaizue WSL-ren formatu berriarekin. Zer iruditzen, mid-season cut hori, Final 5... Kellyren Wilkarra... Bai, asko komentatzen gamen. Dago, ZT-ko formatu da, QS-koa bai aldatu dute. Bai, dana. Baina hasiko gara ZT... Bueno, vale. QS Junior dana. Asaltzea ez legoke txartu egongo, Asalduko, lasai. Egon daitezela danak lasai etxean asalduko ditugula. Ez ki gauza asko da komentatzeko haber, eta... Ez, da gauza bat, nik uste indula haien buruan pentsatu dute, eta eskiloari jangan. Eta nik ikusten, kat hori indutena da, surfistak rokiantzako faena handi bat. Zer gaitik, iotezea ZTA, esperientzi gabe, da liga bat esperientzia asko bedezuna eta adaptatzen askotan kostau ideala, eta indutena da, bost txapeketakin, kat hortan, beralde zugun. Oain ikusi den bezala, Maxim eta olako surfista asko, iodia, eta ez dute lortu adaptatzen edo denbora berdezu, eta bera. Eta zaude, bitza guztia borrokan zeta jotzeko, eta hain duena... Bost txapelketa, bera barriro. Hori da. Eta hori nahi eta diruditzen oso guztua. Claro, baina, akaso igual zuk ikusten duzulako kirolariaren bizai horretatik. Baina Iker, ez dakit, zaleontzat, egia da interesgarria badela bai, ez? Hor gozoki bat eukitea, ez dakit, denboraldi erdian, ez? Osa, igual bada pixkat, hori, pikantio tal, ikuslia igual tentxilloan jartzeio, igual hau bai joat ja. Baina nik usteet bai, da ez ZT kontzako bakarrikan, QS kontzako bakarrikan, osea, baitare, challengeretan da bentzako, guain jetxian danak a fuego doaz. Osea, oiek van con el cuchillo entre los dientes. Egia da, katakin induena da, azkenengo txapeketa behitan, tentxillo pixka gehi. Nik adibidez azkenengo txapeketa guzta ikusi nun, jendea jolazten izan asko jetxi edo ez, eta guzta ikustezu. Baina kilolarian atletikan ez da iruditzen oso... Ez dakit ikusi zenuten hor, justo WSL-ko Instagramean, jarri zutela, ari ziren publikazioak igotzen, ez dakit nork lortu du kata, ez dakit nork, eta jarri zuten Jack Robinsonena, eta mundu, justo proba horretan, likra horiarekin ari zan, eta jarri zuten he made the cut. Ja, obviously. Lehenengoa, helako. Lehenengoa, hori, jau txankara da, top guztian make the cut hori jarri zuten, egotzen ez basko, nira zan. Ego zinun da jaren, bueno. Tentxillo antzako, eta honeia pasado honeia, ez dakit. Nei pixka kontra nau, formata kontra nau. Business.
Total. Business is total. business. Txiklin. Klintxin, Eta Possibly Finals top 5 berdina da. Bai. Nei hori bati justo iruditzen, ikusteko oso polita eta erakagarria. Nei ikusteko txai gustatzen. Jo, baina guapa Bai. Finala edo zein. Nesken final horretan, Estefani Gilmorrek irabazi zuen. Neskana polita izan zen mutiena baina. Ja, pues que mutilena izan zen. Ez que Italo juntan irabazten da, ez zen egiten oso surf oso polita ere. Baina, ez nahi ikusteko asko gustatzen zait. Osea, da bat kontra bat... Eta gaina Lowersen... Ja, Lowers, hori aldatu behar dut. Bueno, esan zuten aldatu behar zuten. Hasta berriro... Ba, nahi Lowers dut zait. Hain ez ikusten high performance, eta gero nik ikasteko beste ikuspuntua dakat, igual. Finala adibidez, Estefani Gilmorek munduko txabela irazizun, eta bosgarren zigoan rankinga. Karisa Mort zigoan aurrena, beak irazi bertu urte hortan. Eta formato horrekin itezuna da, Estefaniri favorezitu eta esan. Eta gero, Ikerrek komentatu duena, ez? QS-etik datozenentzako, adibes adurra materialenentzako, zuen, herriko gaztearentzako, eta laguna, asko zaiago, ez? Orain, Snapperren aurkitu da Joan Dururekin, eta beste... Mangan Jackson Bakertekan adibidez. Baitu gauza, jago izut, CT bastante egin dute Snapper Rocks, eta igual erdia baino gehiago kalera junda, lehenengoan. Hori ikustea, jendia zenibletan dago, jendiak zegozea dakan, jendia zenbak paratzean, eta horretik iruditzen oso justua naztia zetiak eta kuesiak. Ja, baina ez dozue uste bai badela aukera bat atzetik datozenentzako ikasteko? Bai, ikasteko eta batez ere jakiteko lehenengo maila horretan zemotatako surflari dauen. Bai, eta zemotatako surfina egin behar den, ez? Zimaginatzen dut ezberdina dela. Ni naiz aurrena, mangat nahetela duki zeteko baten kontra, edo Kelly Slater, edo, juntan izan apirrea, eta nahiko nunoki horien kontra, haiekin neurtzeko. Baina ez dakit. Igual que otzian behiratuta nahi oso ez horien kontrain. Esperientzi bezala igual bai, baina gero manga guztiakoak kontra. Surfa da eta edosinak iraztia. Ez que, ikustezu lehenengo ronda, ikustezu izen famatu asko lehenengoan kalea. Eta jende ez ezaguna, guretzako dianako las ezaguna batzuk, mangak aurrera pasatzen. Surfa horrela da. Eta hori ikustea, induen formato honekin, nola surfa eta edozein edaka irabaztia. Osa, zeteko jendia, lehenengo rondan kalea jotia, eta berez dia munduko honenak. De hecho, atzo, aurreko goteko Snapperreko lehenengo da bigarrengoa kalea juntzian. Callum Johnson eta Sheldon Simpkins lehenengoan kalea. Bai. Eta Maxim, irugarren gatuzena, kalea. Bueno, hori, gauza txarrak egon direla, baina egia da, igual beko maila horietan gauza importanteak egon dira bebai, batez ere kirolarientzat. Adibidez oin, junior zirkuitoa eta QS zirkuitoa bada Europa mailakoa bakotzak bere eskualdea badauka, ez? Eta imaginatzen dut hori positiboa izango delako batez ere diruagatik. Bai, ekonomikoki berez, turra hola organizatzea, ekonomiko asko zerrezo da, baina kontua da oso proa gutxi daude, eta ez dago margen de error, ezin dezu kalendario bat prestatu, daude, aurten txapeketak edo dazkau, baina azkenengo urtetan, esan dira, 4 txapeketa, eta gazkitua zenun bat, aurten zen bat dagoz? Abuztuan astea, eta dazkau 6 txapeketa ustet. Bueno, azkoinan arte eukitugu 4 txapeketa, eta orduan, ez dakazu aukerarik ere... 4 txapelketa Europa mailan eta gero lehenengo amabostak. Bai, internazionala zanean, zanikan zuko organizatzea zure kalendarioa, ze txapelketan izan diturin, zein ez, olatu tipua guia gustatzen zait, txapelketa honaetin, aldezen un pretemporada bat zuko organizatu zure gustua edo behar den arabera, oain ez, oain dia txapelketa hauek, eta horta moldatu bertzea eta jazta. Ideia indezagun, zenbat dirua behar da, zenbat kostatzen du zirkuito osoa egiteak? Oain txapetan QS Europeua, nik uste... Osa, 6 frogetara jatea? 10.000 euro. 10.000 euro. Bai, viajatzen dirua. Eta hor barruan badago, imaginatzen dut, bidaia, hotela, dieta, inskripzioa, Worldsublien, uste zuna baina askoz garestia. Zen bada? Hori, depende txapeketan arabera, baina uste Europako QS normal batek balio dula 200-300 euro. Ez que da super garestia, tío. Eta, baina ez da inskripzioa bakarrik, da... Worldsublien feratzia bezala, dala ez dakit beste 100-200 ez dakit oso ondo. Urtero. Bai, urtero. Eta, gero obligatzei zue, Worldsublieko seguru aukitzea.
diala 105 euro. Osea, ia 1.000 euro World Surf Leaguerako Bai. federazio. Por la face. Eta gero gana seguruak, kurritu izu. Txapeketan bakarrik zauden momentuan, konbeitzen zauden momentua. Ez da seguro bat, zadezula, urte guztiak kurritu gaitu. Ez bakarrik txapelketarako. Bai. Ez, berez inskripzioak eta... Negozio itzela daukate hor, Claro, eta hori zelan egiten da, dinot. Osea, babeslea baldin badaukazu ondo, baina ez dela, zure poltsikotik ordaindu behar dozu da. Oain suerte dakau, surfa olimpikoa dela, eta diru laguntzak daude gobernutikan, eta proiektu olimpiko daude. Orduan, oain bertan sponsorak eta ez daudela oso... lehenoko garaian bezala, ez dakatela beste diru laguntzeko, oain gobernutik diru laguntzarekin alde uturrein. Zure munduan ere antzeko zer da? Ze UWSL-ak ere badauka zera. Lomar probak badaude, bai. Eta aurrek urtean polemika egon zan, ez? Longboard... Ni naiz oso txapeketa salia. Ez? Tabloi munduan ez. Kriston frikia naiz, me lo trago todo, bai tabla tabloia, baina ni itzai gustatzen asko txapeketan parte hartzia. Polemika egon zan? Bai, egon zan, ez? Aurrek urtean egon zan... Tudorrekin. Bai. Baina, bueno, Tudor bain dago, pakizue jendia sarraitean iruita marurte ietxan lo que le da la gana y me la suda. Dago en ese momento. Momento horretan. Bai. Irabazi du nivel bat, saldu esan nahi duna. Da, me la sopla. Ez laiterrek bezala, ez? Bueno, gehiago. Snaperren ez naz egongo, banoa Hawaira, gero badaki wildcard bat badaukadala, zera, gelditzen den. Plan, actitud hacia el mundo, ya ez da ingoetago este bat, da esan. Ja, dena esaten du. Pentsatzen duen guztia, bota. Bueno, jari garela kaka botatzen WSL-ren aurka, zeiru ditzen... Podka dao... Bai. Audimetroak ingo du horrela. Bueno, ala, espero. Keliren igeri lekua. Sartu dute berriro ere eguten? Ez? Ez. Nei etzai gustatzen, dago historiko txapeketa aspergarriena. Ikustezu bi pertsona olatu surfeatzen, eta ja urrengoa berdin izango da. Muy monotono. Ja, baina nahi bere punto badaka. Nazke, ni puntoa... Bai, hobetzeko. Como competidor. Entrenatzeko, ez? Bai, hobetzeko, zure surfina hobetzeko. Hori da. Nik txapeketa ikustet, piztina baten, da hien teknika ikustia oso erresa da preziatzeko detaile teknikoiek. Orduanatik da, txapeketat interesgarri netzako, zaitut gauza interesgarriak atea. Ja, baina salearen zat? Ja. Nei ez ikustia, pertsona da bestaten kontra, da... Eta gero itxasua irakurtzen. Imaginatu futbol partido bat tipo bakarrian jolasten. Ja. La gente se aburre, bueno, bat bestaten kontra. Gaina ezin duzula irakurri ez dakit itxasua, ez? Ez que surfa azkenean ez da garrik olatuan mainorroak itea. Surfa da, itxasuan jakin mugitzen, itxaso irakurri. Komitmen da, ez? Esaten dana. Prioridadiak. Irakurri eta gero, konpetitzeko taktika, gauza asko galtzea piztina baten. Entrenatzeko eta probatzeko bai, baina... Nei txapeketako etzai gustatzen. Nahi ez. Oain gaina uste kueso bat inbidun piztina, baina Australian uste, edo ez dakit nun. Ez dakit nola atakoan hori, baina... Baina olatuen igerilikoen alde, edo kontra zarete? Txapeketan? Ez. Orokorren. Ni alde. Alde. Nik uste kirolatzatona dala. Gauza oso polita, nik uste olatu artifizial bat eukitzea. Udaran zenbat egunen ditugu olatu txarrekin, olatu gabe. Eta orain duela... Mira horrengo bihaztiak. Hori da. Piztina bat eukitzea nik uste hori da... A ber, ze presiota, hori beste goza bada. Posiblea ikusten dozue proiektua? Euskal Herrian... Zaiatu zian donosti, baina uste datzea gota zuela. Bai, atzea gota zuten. Eraiki behar dute bat hemen Bilbon. Bai? Bai, dana Gipuzkoa ez da posible, tio. Dana Gipuzkoara... Ez? Nola dara Gipuzkoara. Bueno, beste kontu bat. Oin txapelketa kontu hau atera dugula. Euskal Herriko Surf Federazioko txapelketetan ze falta da? Edo zer gehituko zenuke? Momentuz, tabloia ez dain. Tabloia aurten dago? Aurreko urtean inbertzan da ginenetzen atea, kondizio gatikan, baina momentuz tabloia ez da inoiz. Baina gustatuko litzaizuke... Nik uste polita izango zala, jendiak ikasteko eta ikusteko zer dan tabloi mundua. Osea, tabloi munduko txapeketa normalian, ez da tabla motzeko txapeketa normala esela. Azkenian, izatea, más congregación de gente, jendia ezagutu, kontzertuak, tal, normalian nola izatea. Orduan, polita izango zan baita ere pixkat, kultura hori honeak hartzia.
Osea, kanpoa jute genian, oantxe Mexikon naiz, es una locura. Bai. Da, Portugala jutegea, o lo que sea, olako eventuta da. Laga login, ez? Dago bat horrelako bat sarautzen egite sartza. deu, Nous Riding Jaia, Donostin, Hawaii Single Fin Classic, baina ez ser ofiziala. Jago zorze, donde puedas ganar algo. Osea, beste da, hori lagunak ineon, baina... Bai, txapelketa ere muan. Ba, aurten badago, ez? Zirkuitoan... Egutegian behintzat badago. Baseon, bai. Bueno, ja, egin dugun, ez? Hori da. Eta, zuk, Ruben... Euskal Zirkuitua? Zer eskatuko diozu olentzer hori? Olaia eta biok egiten dugu lan Euskaldeko Federazio, baina honek ez du esan nahi hemen planteatuko dituzuen ideiak sartuko dituztenik, Ez. Alde batetik betiko gauzak, price monia igotzea, hori da no guzteko zaio. Gero da zirkuitu bat, nahi asko gustatzen ditena, nivela altua da. Nivel oso altua da. Nivel altua da. Oso polita da. Eta jende asko dago ez dana jute nivel altuakin. Nahiko nituen jende horiek etortzea, eta orduan, zure herrikoak animatu beharko ditu, ze pare bat astetan edo aste batean, bagoa zorra zarautzen dago txapelketa. Ni uste, Ander, zuetorri zinean txapelketa lokala. Brutala izan zen, ze ondo pasatu genuen, batez ere zapatu gabe. Baina, kriston nivela da, horregaitik, animatzen diren. Lokala, nik uste, gaina azken urtekoa izan zen, polita ez urrengoa. Kriston olatak egon zian, pasada bat izan zen. Eta nivela eta ambientia kanpoan, surfeko txapelketako lasameko zuten. Hola, esan txapelketa hori izan zen inguzte, ezin hobea. Tapeko txapelketa pizkatola dia, baina egunero. Nik flipatu nuen maiarekin, benetan, Zan nuen, txapelketa lokal bat izateko zelako maia. Egia da zarautzen surflari oso onak daudela. Baina jende ez ezaguna... Bai, flipatu nuen tipo bategaz. Uste dute ibili dela aritzen eskola lanian. Fran Previtera. Previtera, hori da, Previtera. Increíble, tío. Horrek txikitan... Ez nuen ezagutzen. Baina gero surfa batzizun. Ez nuen ezagutzen, eta de repente hasi izan hor, zera, aliupak egiten, airreversak, eta flipatu nuen. Bai, Fran. Baina maia oso altua dago. Esan dut, komunidade itzela, belaunaldiz desberdinetako kirolariak edo surflariak, eta horren eredu da zarautzeko surfelkartea. Baikatu, nahiko nuen gehitu, gai aldatu baino leheno. Apuntatu da gaitera. Eske hau, leheno mundagako txapeketa. Uretako motorrakin, mondo dute zizuen, eta zan txapeketa bat, gaina, ez da gizagatzen azkenen urteetan, gozo kondizio txikiak tokatu dira. Eta nire dakar horitzapena mundagako txapeketana beti, motorrakin, alzula remonta, beti haundilla, tubazos, eta motorrak kendu dituzte, eta... Eta leheno zuzenekoa zeune, bai, zuzenekoa egon zan, ez dakit, babesleren batek auspotuta, baina oraingo urtetan ez da egon. Egin bar zan? Bai, eta bestalde, puntuazioak ez daude zuzenian. Nola zetz? Bai. Argazki bat iotze dute. Ez? Bale, dinosu webgunean. Bale. Life Score nada badago, hor gabiz hori eta biok. Aldez, nik aldez hartu Life Scoreen. Bai, nik ustot bai. Ez. Instagramen da beti jartzen duten linka, zan, emaitzan argazkia eta listo. Hori hobetzeko... Hori apuntatuko dugu. Apuntatuko dut. Ez que, atzera pasua bezala izan da. Oain dela urte gutxi, zehon, laifa ikusteko zuzenian eta puntuaziokoa zuzenian. Ja laifa da gauzan duk uste gehiagiz, sobran daula igual. Ez sobran, ondo baldin bago oso ondo baina beste. Ez da beharrezkoa. Baina puntuazioak zuzenian ikusteko da gauzan duk uste behar dela. Beraz, ze nota emango diegu? Euskal Zirkuituai? Ni denban ikusi gabe, baina ni azkenengo nintzana... Ondo ibiltzen dira mutiak antolatzen, eta kriston lan hona egiten dute. Bai. Osa, ni lanian honi zuekin askotan. Horrez. Eta bakin nola dan atzetian da. Bai. Kriston jende oso profesionala dago horratzean. Nota? Venga, saspi bat eman. Venga, bustito. Saspi? Busti zaitez, venga. A ver, hobetzeko marka. Bai, saspia bat ondo da. Saspia? Bai, 6,5 igual, 6,33. Vale, gero, sare sozialak. Iker oso trebea da sare sozialetan, baina Ruben. Zuez hainbeste? Zuez horren beste. Bai, ena oso aktibo sare sozialetan. Da gozat, azken aldean ez daitela asko ateatzen barrutik. Nahi momentua gehiago disfrutatu eta ez zibili mugikorrekin grabatzen gauza guztiak. Gero, askotan, nire burua izate, grabatu behar edo gauzak hilo behar ditut,
Osea, azkenean, Markek hori bilatzen dute, bai, ez? nire lana da, eta nire bat, euki, sponsor on bat edo hortaz hori lan duen berdet. Horregatik, asko, zatu iten naiz, baina da gauzat, azken aldean oso ez dut asko gustatzen. Osea, ikustezu asko, ez esango faltsukeri bat, edo... Bueno, Eneko Azerok aurreko astean esan zuen, gaur egun surfeatzea ondo ez dela garrantzitsua, da influencerra izatea. Alaxe. Zu guantxe betan dazkazu ez dakizema segidore, eta alde zoi kontrato oso on bat. Hori, nesketan asko ikuste adibidez. Bai, nik nesketan gehiago ikustela motiban, baina bai. Neska, polita baldin basea eta gorputxara ikusten badezu, ordagazu sponsor on bat, seguru. Eta... Bueno, matxismoak jotzen duela gure. Zure kontrakoa naiz. Nik ez detiten hori nik ondo pasatzet. Zure estiloa ikustea, naturalki erratzen zula. Hori, atzo junintzen ilapendegira, juntin ez bere gana, Hasan, ¿qué pasa tal? ¿Qué pasa negro? No sé qué. Ondo pasatzet da, momentu hori jartzeet interneten eta jazta. Osea, ez da... Ez duzu burua hausten. Hori da, osea, lo que me salga. Egiten dozu... Ez da, en plan, voy a buscar esta... Ez. Momentu dantatez egitena, eta atatzeten egun batzutan, gero foto dan, por lo que sea, divertigarria, eta nik ondo pasatzen momentu hori, jendear bai divertitzia horrekin. Bai, hori, zuk naturalez itezu eta oso guai guztia. Nageste gauzatu daude oso preparatuta, edo nahi duela oso kalidade ona, eta orduan, historia grunt bat, Samuel Lagunak bai hori ikustezu, ez dakit. Ni horren bastante ez kontra, baina nahi eta datatzen. Ondo. Eta sare sozialekin bai, eta pandemiaren ostean bai gehiago, lekuen izenak, edo spot sekretuen izenak bai, kaleratu dira, ez? Aldo izan, ez dakit. Zuen diazpot sekretuak. Ez dugu esango. Ez dugu behar. Ez errezateri. Baina, dinot, hori, dena erakutsi nahi duzu, eta orduan zure sare sozialetan zenbait leku altxorrak edo leku magikoak ateratzea, agian puntuak ematen dizkizu, ez? Sare sozialetan. Guantxe Mexiko non geha eta lorkitutu gutoki batzuk. Osea, interneten ja dana dago. Jungea da, olatu hau txapaketa dago, zelatu da inguruan, beratzezu, ez dakizanek hau jarri, ez dakizanek bilatu argazkia, ostra, eskerron. Magia galdu du surfak? Asko, ondela asko. Oindala asko? Ondela asko, ondela... Surf is dead? Surf sex. Ha evolucionado da... Beste gauza bat. Ezberdin. Beste gauza bat. Baina, egia da gaur egun, rede sozialakin, azkenean surf hori, bilatu olatua, jakin asko galdu ala. Eta dena dekozu eginda, ez? Osa, hemen daukazu baldintzak... Ez pentsa ere, Frantzian ibiltzega bueltaka, gola eta bera, eta inok ez dugu zer esaten, eta iritsi da buelta, da surfeatu gabe, gainera. Baina, Frantziako ez berdina da, Paragios handia. Hori, fondoa mugitzen dalako. Zubi ikustu horreko gonean, ostra, haueko artitu da, iztezea da, hau nun dago. Ondartza da kilometriko da. Ez, baina, adibidez, azken aldean, Itziarriko kostaldean, kristona da, zenbat jende kanpotar ikustituzun, eta hori dana sare sozialak esan dira. Flixa eman duen bombua eta borkolatuak. Eta zenbat katalan, iritsi eta ezin aparkatu. Eta Zarautzen ere, imaginatzen du korakada hori nabaritu izan dela, ez? Bueno, aspaldiko kontua da Zarautzen, baina... Oituta nago nia Zarautzen. Asimila deula aspalditik eta... Gure ondartza hola dela, eta... Nola jokatzen dozu euretan? Hori, horrelakotan zelan egin behar da. Galdera da lokalismo kontua? Bai. Ondo, Iker, ondo. Gaza, desango izet. Ni azkenengo urtean naiz Bilbon getxon bizitzen, eta sopelana eta kosta hortan ibiligazko surfian, eta Zarautzen da herri bat, kanpotarazko etortzean, baina ondartza ondia bat... Errespetua dago. Ondartza oso ondia da, eta jende asko zabaltzea. Orduan, bete aurkitezu piko bat, lasaiago, edo aldezu zure txoko aurkitu. Eta adizaren pizkaian, ondartzak asko txikio dira, eta jendia gehiago konzentratzea, eta hemen burruk asko gehiago zeon, Gipuzkoan baino. Sopelan bereziki, sope da itzela. Zurroelan Donostin berdinak gertatzea. Bai, iguala. Bai. Donostira nahiz guten. Baina nire ondartza gustatu zitzaizun, ez? Neurea, berea delako. Ez dugu esango zein den. Ze ondartza? Berea. Ebes ondartza hori oso lasai. Hori. Larena ondartza. Negu hortan kistonak hartu egiten. Bai. Ez da,
getxon ibilita gero, Zarautz asko apreziatzen duain. Zara ondatzat, laso jatela surfeatu. Bueno, bai zure ondartza delako. Baina, ere. nik uste, ni beti izatetik kanpo jute ganean, eta lokalismoa sufritze deunean, tuntuna bea. Ja. Ja, bai. Gero etxian mundu guztia, geak izton eskuzabalak, da eskau 50.000 ondartzan, eta eska ibiltzen hortzak atea, eta bai pixka, eta azkenian zure ondartzan zaude, Hombre, eta nahi azu zure respetua, baina eska, en plan, a full. Eta, aldatu beharko genuke txipa. Igual beste batek aldaberko zuen txipa. Olatuan kalidadian arabera bai hor, ontaz debatitzea dago. Hombre, olatu honak badagoz, Adibidez... tentsio itzela. Bai. Zarautz bezala ondartza baten normalian ez azkazula olatu oso onak edo hor lokalismoa, ez dut. Eski kontua, aparte lokalismoa nik uste jendeak ez dakila errespetatzen. Eta lokalismoa hortik zautzea. Baina, hasi berriak edo Eta surfean... Eta hasi berriak. Osea, ni beti esate Zarautzen gaudenean, jende ona daunean uretan, errespetu asko zailo daula, kanpoko o ez jende onana, jende txarra daunean baino. Osa, zu bakarra lokala igual pikoa, eta te komen. Bai. Baldin badau deia, 10, ja errespetua sortzea. Claro. Ez que surfan esentzia galdu inda, eta nik uste surfan esentzia leheno hor barruan jabazeon errespetua sartuta, kanpoan noanean, edo nola funtzionatzen duen surfak. Nik nire txanda itxoitet, edo hori. Surfista berri asko dago. Kultura dagoelako, edo zegoelako. Hori, eta kultura hori galdu inda. Oain surfeskolakin erakuste joe zutik jartzen. Eta olatu bat nola hartu, baina ez erakusten nola konporta hartu edun piko baten, eta hori galdu inda. Horretik gertatzea nik uste olako erasoak bai. Eta zerriak. Zer egin beharko genuke kultura hori edo esentzia hori berreskuratzeko? Nik uste gazteak. Ez da gaztia bakarrik da. Jende asko 30 urtekoa surfean zidana, o 40 urtekoa, da entzun jende asko, urte asko gana surfeatzen, entzun jende horrei, eta ez aserretu. Nobetik zerbait zaitezunean da ikasteko, ez aserretzeko. Horia. Orduan da, entzun, esategun pertsona horrek, eta igual asimilatu, ostia, igual arrazoi daka. Fast-checka egingo dugu, Anderren momentu gogokoena podcastean. Vale, ja, bukatzeko, joan gara apurka bukatzen, zari gara hemen berbaontziak bezala haua mugitzen. Badago test askar bat prestatuta. Test askarra. Erantzun behar dozue... Alik eta askarren. Hori da. Txisa egiten duzue neoprenoan? Bai. Vale. Ez que... Barriro ez dugu errepikatu. Hau egin zuen esateko atalero. Entzun eure... Osa, bere podcasta eta jakingo zuen... Nik entzun dut. Entzun duzu. Gipuzkarra dabe bai. Donostiarra ez dut esango. Bueno. Entzun danak eta jakingo. Hori da, entzun behar duzu atal guztia. Entzun barika. Donostiarra... Bai. Xabi López? Ez. Bueno, eskerra la eskuin. Nik esker. Olatua? Ez que... Dependo. Zu backside oso... Ana, ez que baino librea o bakatu. Azkar erantzume da, no? Bueno, a ver, azaldu dezakezu. Zure backside da ezaguna da, ez? Euskal surfean. El martillo. Orduan... Baino librea temateko nahi hoet eskubiak. Baina txapelketan eskerra nahi hoet puntuazioa erreskuratzen. Bai. Maiua hor. Baina, gero berez ez dakat favoritismoa eskerro eskubi. Ondoen da ona. Eta tuak bai da igual. Ondoen da on tokia da igual. Eskerro eskubi igual dit. Amon lau egiten naiz. Inspirazio bat? Inspirazio bat? Bai. Osa, pertsona bat o... Nahi duzuena. Leku bat... Rob Machado. Nik erreferentzi bezala Kelly Slater. Aurtengo txapeldunak, munduko txapeldunak, bai neska bai mutila? Nik irabazi nahiko nun esango dut. Griffin Colapinto eta Katie Simmers, baina oso garbi ikusten. Nik mutietan Gabriel Medina ikusten, nik uste, eta nesketan voy a tirar por clásico, nik uste, Karis Amor. Ondartzara parafina eramaten dozu edo eskatzen duzuen horietako azarete? Ni parafina saiko, osea, oso loko. Baina ez duzu usten, orduan, zure parafina edo bai? Bai, baina kondizioakin. Ondarra ez ikutzia, eta ez emanola, ze bestela gaztabitea, osea, ni parafinakin bizkat saikoa naiz. Nik parafina oso gutxi ematet, oso gutxi. Eta ez edo eskatzen. Dakatenean, eman itet, eta ez bakat ez dut emane. Surfaren inguran gertatu zaizuen gauzarik soroena? Igual soruena, ez da soruena, baina gauza guapo bat, bidei bat ingen una Noruegara.
junginala 8 lagun, surfeatzea Noruega, eta baino bat eman genuen bakarrikan. Wow. Zenbat egunetan? 5 egun, hola 5 egun, bai. Eta azmoa basan, surfidaia basan. Full surfing. Bai, kontua da lagun bat antzeon ikasten, gure laguna Xabi Bel, guri arraziak eta zigun da laguna, eta junginan bizitatzea, baina ez beha zen nirira, kostara junginan, intentsiboa zen surfeatzea. Iritsi ginean, hartu geron, sinzuel, bueno, mendikan bilabete eta iritsi ginean, da, gaurko aizia bider bost, eurilla, kristomontza, bueno, sartingo geha solatua daude, eta portxatingo du, jamen gaudela, esperientzia bizitzeko, baina behin, eta momento. Eta neaneak bi baina matzitun, baina... Nei zoruena, ez dakit, bugauza bitxi asko gertu da eskit, baina oain rekordatzetela, adiz lehen urtean, glaze asko gintzin, bi hasi berrik, Mexikon ginean, barrelak urtzen surfeatzen, eta bi hasi berrik bronka bota zigoen, nahi eta nire lagun batei surfean ginalako, eta olatu gegi hartzen gintulako, eta egin zintulako olatuak hartu. Eta grazioso zantzan, bi hasi berri guri bronka botatzen egizian, nola komportaba genuen pikoan. Da hori oso bitxia zantzan. Anekdota moduan, oso ondo. Bueno, salaketarekin joan behar gara, ja bukatzeko lusatu gara apur bat, oso gustora egon gara, eurekaz. Bueno, gonbidatu guztiei eskatzen diegu salaketan. Salaketa, surf munduan, amorratzen, haserretzen zaizun, zeo zer. Gai asko, jorratu dugu gaurkoan, baina, bueno, bota zuen salaketa. Hau da, love surfer, hate surfer. Gaurko podcasta bastante hate, Ez, oso ona. Nei asko zerretzeit, ni tablenero naiz, eta jendeak esatigunean txikota jantzi behar daula. Osea, benetan nik uste daula arrisko askoz gehiago, tablonero hasi berri bat txikotakin, guk txikota gabe baino. Zuk beti ez tozu erabiltzen inoiz? Ez dakat txikotantzako solua. Ez daukazu? Ez. Eta benetan, osea, jarri pentsatzen pertsona hasi berri bat, tabloi batekin, 3 metroko tabla bat, gehi 3 metroko invento bat, askatzula tabla, tabla lotuta dagoen, askatu ditet, eta ni miro pa atrás. Osea, hori benetan arriskutxoa da. Pertsona baldin bat txikotik gabe, ni bezalakoa adibidez, o Jon, o guri bronkotatzea, batzutan ulertzet, baina benetan, behirau, jendiak txikota dakanean eta ze arrisku dakan askatze benean. Zeba hori oso arriskutxoa da. Nik, mundaka. Zure salaketa da? Mundaka. Ez que, negu onta mundaka... Mundakan dagoen egoera. Edo giroa. Zaila batu bat hartzea mundakan, ni joala... Olatu bat ez, olatu bat. Olatu bat, bai. Eta ze esfortu fiziko imero ezun gainea, eta lezu 4 ordu, negu ontan ekin baino bat, oso gorra. Lau ordu honitzen uretan, eta igual tabla gainean egintzen ez da 2 minutu egon. Ez da minutu bat igual. 4 ordu igerian, eta ez da minutu bat tabla gainean. Bai, 2 olatu edo zen bat. Ez dakit. Lehenengo baina mundakan txantzian 4 ordu, 2 olatu. Bat goitik bera hori nintzen, eta bestian tipo bat harrapatu non. Mundakan bakigun zer da, eta egunero, da honian mundaka berriro jutegea. Eta berriro ortegea berdinean. Baina, bueno. Ne orten ez da jun. Ez da egon aukera askorik, ez? Bueno, baina aukera ondanean, beste aukera batzuk aukeratu ditut, beste toki batzuta. Mutia, bukatu behar dugu ya, porque hau... Luze dijo, ez da? Bai. Eskuetatik alde indigu, así que... Eskerrik asko etortzeagatik, normalean kanta bat eskatzen dugu bukatzeko, orduan... Kuadriakoak zareten ez, agian berdina esan dezakezu, ez? Ni uste ezberdina. Bai, ni uste oso ezberdina. Bai, oso ezberdina. Bueno, bota eta hola eta biok aukeratuko dugu, onena. Vale, nereta abeslaria, orduan nereta enkanta desangoet. Basque Liberation. King Consulena. Beria asko gutatzei. Venga, pues hori, listo. Horrekin bukatuko dugu Leidei podcast hau, mi esker gazteak gurekin egotearren, eta hurrengora arte. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Oso gustu ongea.